Bueno, mentxe gaude Josukin hori zinetik, ateri gara orantxe, erran bezala, eta nola erran dut joan bar garela? Igo bar gara Etxago aldera. Etxago aldera. Bueno, egunon. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Ongi, hotza, Bai, gogotxu. Fresko. Bueno, erran duten bezala, Etxago aldera goituko gara, suabe, eta ikusten dugu nik hemen nire onduan dago hau nahiko bizikletan prestatua, eta solastuko dugu pixko bat, aber berak, pues aber ze lotura du ez, bizikletarekin, noiztikan hasi den, eta berak kontatuko dugu dena. Hau kamera paratzen dut ongi ikusteko. Bai, Bueno, Josu, nongoa zarazu? Ni Iratxetan bizi naiz. Iratxetan. Baldorban. Eta hori, badara matzak, ja, nire 8. denboraldia txirrindularekin lehiatzen. 8. denboraldia, ja. Hasi nintzen, hori, 10 bat urte nituenean, hasi nintzen, hasieran futbolarekin, hori, konpaginatzen nuen txirrindularitza, baina gero txirrindularekin hasi nintzen gehiago ibiltzen, eta azkenean ez zen kompatible, eta nire aukera izan zen, hemendik. Nire aukera izan zen hori, txirrindularekin jarraitzea. Eta nola sartu zitzaizun edo aldaketa hori, zergatikan txirrindula eta ez bertze kirolen bat edo? Hori, 10 urte nituenean edo pixkat aurrerago, hasi nintzen bideoak ikusten, hori, YouTubeen eta beti danik gustuk izan dut hori, mendian ibiltzea eta hasi nintzen jeitxerak egiten txirrindularekin. Hasieran txirrindula katxarro bat egin, nahiko prekario, baina gero klasikide bat, bere aitak batzuen hori denda txirrinta eta faian. Eta egun batean hitz egiten berarekin, esan zian, oie, anima zaitez karrera bat egitera gurekin. Eta nire lehenengo karrera izan zen 2018an, hori, Lizarran. Eta hortik, hasi nintzen lehiatzen, gaur egun arte. Ostras, orduan hasi zara, guain dituzu, 18 urte dituzu. 18, bai. Osak, hasi zinen orain dela 10 urte, hor bizikletari kaina ematen. Bai, hasieran kaina gutxi. Kaina gutxi. Bai. Orain gaur egun, ja kaina ematen. Bai, gaur bai. Zeren ikusten duzure maiotan, hori zer da zuen ekipoa? Bai, nire taldea bada, hori, eta faiako denda, txirrinta bikes. Eta Aitorrekin ibiltzen gara, hori, bera arropa ematen digu, eta gu joaten gara lehiatzera, talde bezala. Bueno, txirrindula mendian, kaso honetan, kirola individuala, baina egia da gaur egun taldea garrantzi handia hartu duela, zen batzuetan estrategia modukoak egiten dira, orduan taldea garrantzitsua da baita. Eta zenbat zarete taldean? Nire taldean 12 edo izango gara, lehiatzen dugunak, baina, bueno, egun batzuetan gehiago gara, gutxiago depende pixka. Ja, eta hola dituzue bidaiak elkarrekin, joaten zarete lasterketa desberdinetara. Bai, ibiltzen gara batez ere Nafarroan, openak egiten eta Kajarrural edo Open de Otoño egiten, baina baita ibiltzen gara Euskal Herrian, Green Series egiten Bilbon, Open de Euskadi, eta horrelakoak, eta baita ere Espainiako estatuan egiten ditu Kopa Espainiako lasterketa ezberdinak. Osak, mugitzen zaret ere bai. Bai. Eta, bueno, nik uste dut, oraindikan ere bai, honetaz ez zara bizi, erran nahi dut, zu guain momentu honetan ikasten egongo zara. Bai, ikasten nabil, txirrindulatik bizitzeko maila oso alto izan behar dugu. Egia da, sariak daudela, lasterketetan, postu hon bat eskuratzen baduzu, badeola sari ekonomikoa, baina bizitzeko ez du ematen. Ez du ematen. Ni bitartean, nabil Iruñan ikasten, automozioa, eta hori, egiten dut goizean entrenatu, eta arratsaldez joaten naiz klasera. Ostras, gogorra izango da, azken finean beti erranda, txirrindularitza zerbait ere fisikoa gogorra dela, gogorra da zuretzat? Fisikoki oso gogorra da txirrindula, baina bai, egia dela, nire ustez, burua lantzea edo garrantzi berdina duela edo gehiago. Zen, udan entrenatzea oso erraza da, egun luzeak, eguzkia,
baina gero neguan eta egun motzak euripean, atera bartzarea klasetik etorri eta 3 ordu egin gogorrak, nahiko gogorra da buruz egiteko. Zuen, kasu honetan, zu konpetitzen duzu bakarrikan mendiko bizikletarekin, ez? Bai, ni biltzen naiz mendian soilik. Baina zure entrenamenduak adibidez, errepideko bizikletare sartzen da, edo ez duzu ukitzen ere? Bai, entrenatzeko garrantzitsua da hori, konpaginatzea mendian teknika egitea, baina gehien bat, entrenamenduen gehienak badira karretera egiten. Bira. Eta zure egunerokotasuna edo, nola da, edo astek bat, nola da zure entrenamenduetan adibidez? Egunero entrenatzen duzue, gimnasioa sartzen duzue, nola da? Egunero entrenatzea ez, baina kasi egunero bai zen. Txirrindulan ibiltzeko garrantzitsua da entrenatzea, baina baita ere oso garrantzitsua da ongi deskantzatzea. Zatea ahalmena asteetan zehar mantentzeko volumen handia. Eta nik kasu honetan badut entrenadoria, nuekin nago aurten, eta beraz hartzen dit hori gimnasioko lana ere bai fuerza egiteko eta ere bai hori. Entrenamenduak, más o menos 10, 9, 11, 12 ordu astean. Bale. Bueno, eta gero elikadura ere bai kontrolatuko duzue. Bai, garrantzitsua da hori. Adibidez, ni orain azukrea pixkat utzi dut, baina hori, garrantzitsua da izatea zu hainbeste gastatu egiten baduzu, hainbeste sartu behar duzu. Bale, ulertzen dut. Ze, klaro, hemen asuntua ez da ez diateaz azkenean bizikletan ibiltzeko erregaia behar da, ez? Gasolina eta hori elikagaiak ematen digu. Bai, bilatu behar duzu oreka, ez loditzea, ez pisu egoki batean egotea, baina baita ere gasolina izatea. Hori da. Nutrizionistak dauzkazue taldean, edo hori ja norberak bilatu behar du bere kabuz. Mendiko txirrindularitzan badira taldeak izaten dutenak, baina hori ja talde handiagoak. Gure kasuan, entrenadoria eta nutrizionistak aparte dihoa. Bakoitza berea bilatzen du pixka. Bakoitza berea. Bale, zuen taldeak azkenean zugerran duzuna, ez igual, berak babesle moduan, arropak eta hori dena. Arropa, konponketak eta, baina gero entrenamendua eta nutrizionista aparte doa. Aparte. Bueno, eta hemen inguruan entrenatzeko eta ze aukerak dauzkazuzuk hemen, Baldorba inguruan. Egia esan da Baldorban bizitzea, kasi privilegio bat da zen. Badugu errepideak, badugu adibidez Etxagoeko portua, edo Oietakoa badugu lan, baita ere badugu mendia galtzeko orduak eta orduak. Eta ni adibidez etxetik irten, iratxetan, eta baditut 300 metro igotzeko mendi batean, gero badut karretera egiteko. Eta gaina lasai zeren hemen trafiko gutxi dago. Oso gutxi, bai. Gaur, justo hemen, trafiko gehiago, baina nire herrialdean, hor ez dago kotxerik. Bueno, hortxe gari gara Etxagueko portu hau igotzen, kostata ibai hemen, Bueno. Eta gero ere bai, hemen hurbilan daukazue Lizarrako lasterketa famatu hori, ez? Hortan parte hartu duzu. Justo ni, ez dut parte hartu Tierra Estella Epiken, baina badudala buruan, noiz bat parte hartzea zen, kriston mailako lasterketa, ezagutzen dut organizadorea eta uste dut, aurten ez bada, aurren urtetan korritu behar du da. Horregongo zara, seguro. Eta zein da zure helburua, etorkizun batera begira, badaukazu helburu zehatz bat, edo zure kasuan igual disfrutatzea da helburu nagusiena eta etortzen dena etorri da, zer nahi du Josuk? Egia esan da, helburu zehatz bat ez dauka, baina txirrindulan eta batez ere mendian ibiltzea egiten dizuna da, hori, esperientzia hartzea, bizipenak, lagunak, eta uste dut hori bitartean egiten den bidea hori dela helburua, ez? Egia da, beti
lehiakorra izan naizela eta emaitza onak eskuratzea gustoko dudala. Baina, bueno, hori lortzeko bidea da garrantzitsua, ez? Bai egia da, disfrutatzea garrantzitsua dela eta noizbait haietzen balin bada zure kompetitibitateak ez dizula uzten disfrutatzea, ez dut uste hori osasungarria denik, ez? Hori. Orduan, bai erresa da eta zu bai ongi erran duzu, lanketa psikologikoa, ez? Bai. Lanketa psikologiko hori nahiko garrantzitsua da, azkenean hau dena ongi eramateko eta horrek ere lagunduko du nire ustez etorkizun batean emaitza onak izatea. Bai. Bertzela... Nire iritziz, ez du esertarako balio helburua lortzea, bidean ez baduzu disfrutatu, lagunak egin, bizipenak lortu, eta uste dut mendiko txorrindula horretarako asko laguntzen duela. Hori egia da, eta nire ustez, zuk ikusten da, nire ustez, nire iritzia da, zuk lanketa hori egin duzula eta iruditzen zait nahiko garrantzizko gauza bat dela zuretzako eta gainarran dugu 18 urte dituzula. Oraindik gaztetxo zara eta edozeinek gaur egun ikusten du ez, telebistan ze gazte, gero eta gazte hasten direla, batez ere nire kasuan nik errepideko txirrendularitza jarraitzen dutez eta ikusi da ez, nola etorri den adibidez Pogačar eta gazte hauek eta bapatean, etorri bezala sekulako maila, ez? Ikusten da gaur egun garrantzitsua dela, profesional mailetan garrantzitsua da iristea. Eta badirudi juveniletan ez bazara pasa profesionaletara, ja kasi ez zarela inor, baina nire iritziz ez da hori. Karrera deportiboa luzatzeko etapa guztiak eta basea oso garrantzitsua da. Bai. Nik ikusten dut zure kasuan hori nahiko ongi barneratua duzula eta nire ustez ongi joango zaizula, ze horrekin saiatuko zara disfrutatzen, segitzen duzu disfrutatzen eta nire ustez etorriko direla. Guazen antzinera, etorriko direla emaitza onak eta Lizarran korrituko duzula, seguro. Eta Lizarratikan ere bertzelako lasterketak ere egingo dituzu. Baduzu hola burutan baten bat noizbait ere hola gustatuko litzaizukena lasterka egitea? Badira mundun zehar, badira karrera asko oso garrantzitsuak eta kriston toki ederrak bizitatzeko eta adibidez ze esateko. Munduko bat korritzea hori izango litzateke maksimoa, ez? Baina bertzenaz ere, ez dakit, Andorra, Epic, horrelako batzuk, badira inguru politak bizitatzeko, hori bizipenak eskuratzeko, hori Andorran, Suizan, badira lasterketa asko. Leku berriak ezagutzeko, jende berriakin eta horrelako gauzak egiteko. Eta seguro nago, hainbeste, batez ere igual burua matxakatu gabe, egia da, gorputza matxakatu beharko duzula, baina betire neurri batian gauzak aurrera eramateko, baina haizu, zure helburua edo gustatuko baldin matzaizu, oraindik ere ustez gaztea zara, eta oraindik duzu urte pila bat, gertatuko zaizkizu gauza onak, gertatuko zaizkizu gauza txarrak zorritxarrez denerik gertatzen zaigun bezala, gure eskuetatik kanpo dauden gauzak, baina haizu. Ikasten jarraitzeko, Efektibamente, hortxe dago, eta ongi, hortxe ari gara, poieki ari gara, hemen izan dugu deskanso txiki bat, guantxe segituko dugu pixkat gehiago igotzen, ez dakitena da hor eskuin hartuko dugun, hor herrira joango gara. Nahiko gorra jartzen da. Ez? Hor ikusten dut herrian ze herri da, Etxaue? Etxaue, Horraino joango gara, erran bezala, eta hortxe gaur despedida egingo dugu, utziko dut hemen Josuri bere entrenamientua egiten eta eskerrak ematen gurekin zatitxo hau egiteagatik eta guri laguntzagatik eta erakustagatik ez, hemengo
zure eskualdea, ze ikusten denez aukera pila bat duzue hemen entrenatzeko. Bai. Eta Plazer bat izan da hori, euskaraz edukiak egitea, oso garrantzitsua da ere bai nire ustez, eta gainera txirrindula lagundu eta nire baiara pixka bat promozionatu egitea. Hori da. Nahiko plazer handien. Hori da, pues erran dugu mentxe gaude, Baldorbako eskualdean, Etxauera bidean, eta ikusi duzuen bezala, pixka bat hor, kameran ikusi duzuen bezala, nahiko bide lasaiak, bai errepideko bizikletarekin, eta bertzelaz, segurazki interneten ikusi halko duzue, hemen inguruan, mendian ibiltzeko, ez, horrelako... Baina ibilbide markatuak. Hori da. Baina senda, bizilagunak egiten dituztena, haiez, gari noainen badira senda asko, berruezok egiten dituenak eta mantentzen dituenak, eta hor mendian ibiltzeko hauzue, orduak eta orduak. Horixe. Hortxa izarete ikusten, Etxauera aietzen, joango gara horrat, ez dakit hor plaza dagoen edo. Frontoian. Aietuko gara frontoira, despeituko gara Josutaz, eta utziko diogu berari entrenamendua egiten, eta guk, espero dut, gaurko etapa hau, gustuko izatea, ez bamatzen duten ezagutzen ez da ere hemengo eskualdea, ja ezagutzen duzu. Ni animatzen dut jendea hemen etortzea, eta direkton ezagutzea. Horixe. Geldituko gara hemen. Holaxe. Josu, erran bezala. Eskerrik asko nerekin hemen egin duzun zatitxo hau nerekin konpartitzagatik. Zure, bizikletarekiko ibilbidea erakusteagatik. Erran dugun bezala zuk segituko duzu orain entrenatzen. Eta eskerrik asko. Zuri. Suerte etorkizun batian etortzen altzaizun guzti hori. Nire ustez ongi joango zaizula ze ikusten da, naiz eta gaztea izan, ongi zaudela psikologikoki eta hori dena bakizu dena gitzongi, eta zuei, eskerrik asko horregoteagatikan, berak errandu bezala edukia euskeraz eta hemen inguru berriak erakustea da helburu, berak agitzongi saldu du hemen Baldorbako eskualdea, hasi etortzen antzarete, batez ere nahi baldin baduzue eguraldia eta denbora argia probestu uda inguruan etorri, hemengo herriak politak dire, lasaiak, eta merezi du egiarran lasaitasun pixko bat izateko, merezi du. Hasi hementxe utziko dugu gaurko etapa, Josuri utziko dugu entrenatzen segitzen, eta zuei ikusiko zaituztet hurrengo etapan. Gero arte. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.